Bideak batzuetan aldapak ditu, beste batzuetan bihurguneak. Baina Laister iritsiko gara helmugara. Laister zergatik korrika goazelako. Itxutu gabe, bide zidorrik hartu gabe, zuzen eta irmo, baina beti korrika. Kaixo lagunak, eguerdion eta han elordi ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Eskerrik asko zuri, ze korrika etorriko zinean da korrika jondiar zeare bai, ez da? Bai, gaur bertan abiatuko gara Irundik, orduen azken ordue kontetan. Ona, ze, txitxarek eta jala zaitu aldia, o guantxe puri-purinen dazkazu? Bueno, hortxe danerik apur bet, ez da? Badaro guzti bete asko lanean, orduen, urduritasuna lendik dator, baina egie da lekukoa urten eta furgonetak ikusi arte, zirrara berezi edala. Bueno, ane, korrikako koordinatzailea da, eta bueno, zenba kilometro eukiko ditu aurtengo korrika? Beti antzeko eukitzeu edo nondik? Bai, egunak be antzekoak izaten direz. 10 egun, ozema izate ja? Hori da, 11 egun eta 10 gau. Vale. Eta saiatzen gara, 2500 kilometro bueltan ibiltzen. Baina jenteak esango dau, kilometroak bai, baina petoetako zenbakiak ez datoz bat, lekuko eramale aldaketa gehiago sartzen direla. Hau da, ez da kilometro osoa hori da. Orduan, 2008 bueltan edo. 2008. Bueno, ingo deuna kosinan zemuz moldatzezea? Bueno, gustetan jata. Gustatzen zaizu, bueno, pasta pixka jango deu, hidrato batzuk aukitzeko, barazkikin, eta ikusiko zu ondo alinatutako pasta bat, eta aldi berian nondik noa ibiliko gehan korrikakin. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, ez moitu. Bueno, lagunak, eta ane, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan. Ados? Bueno, hemen gauna da pasta. Ikustezu kolore desberdinak indakaela, zeatik barazkik ebai dazkae barrun, eta hau ingo deuna da egosi. Egosiko deu, utziko deu aldente, baina ingo deuna da gainuntzeko osagai guzti hauek sartu. Dakau hemen feta gazta, olibak txikituta, tomatiare bai laukitxotan sartuko jou, aguakate puxketak, egaluzia, antxuak salasoian, harto gozua, eta gero hemen dazkau kalabazan pepita batzuk, tostatuko ditugun are bail sartaian, eta dena elkartuko dugu. Baina horre ingo jau gero, gainetikan alineatzeko, alineo bat, hemen dakaula tomate lehorrak, pinazia dazkau, gazta baitare, eta albaka freskua. Hoi ingo duguna da morteron dena txikitu, pastatxo batin, olio pixkatekin dagatzakin, eta hoi ingo dugu gero gure pastan gainetik bota. Eta lagunduko dugu baitare barazki batzukin. Hemen dakau kuiatxua, dazkau baratzuri freskuak, asenaiua eta asaloria. Ingo deuna da, bai asaloria, asenaio eta kuiatxua, laukitxotanin, eo bastoitan edo zuaizkatan, eta egos ingo deu. Behin egosita da honian, ingo deuna da, hor dakau kurkuma, piper hautza eta baratzuri hautza, denak inaztuko deu, eta bertare bai botako ditugu baratzuri freskoak, baina hauek egosi gabe, horiek freskoan. Eta gero, denak hor, majau bezala ingo ditugu horra pixkat zaporea jarri, eta horiek salteatu ingo ditugu, oliotan gero. Eta ingo deuna da, oinarrin barazki jarri, entxalada pastana, eta honekin alinatu. Eta indarra hartu korrikaitea guteko, ados? Bueno, hau esan da, lanian jarriko geha. Beitu, hemendik arteako ditugu zueiz katxo batzuk. Ez dezutan agarbitu ber, bale? Laurdentxo batekin nahikoa da, bale? Labana hor dakazu, ez dakizu gehiago berbazu eskatu, bale? Ura jarriko hendik martxan egosteko, eta gero, lehendabizi botako dugu asaloria eta asenaioa, eta gero pixka behan dugu kuiatxua, erresago egosten dalako, bale? Eta ni bestaldere bai, hemen jarriko ez makarroiak egosten, eta gainuntzeko gauzak txikitzen jungo naiz. Bueno, eta hau esan da, kontatu bihar diguzu, bueno, aurtengo leloa, zein da zehazki aurtengo lelua? Aurtengo leloa arro herri da. Arro herri. Zer nahi du esan zehazki? Arro herri, bueno, ez herria eta arro dakaula herria, ez da? Bai. Hortik harrapatu behar alda. Hori da. Bueno, alde batetik guk azpimarratu nahi izan dugu, badala momentua Euskaraz arro bizi garela eta bizi nahi dugula adierazteko. Eta, bueno, hor lehengo norbanakoaren kasuan, ez, kontzientzia piztu, eta, bueno, euskaldunak gara, baina euskarak hizkuntzak berak egiten gaitu euskaldun. Orduan, oinarri horretatik norbanako bakoitza
desberdinak gara, bakoitzak gure ezaugarriak dekoguz, baina euskarak batuko gaitu. Eta hortik dator herriaren ideia, ez? Komunitatea osatu daigun, euskara ardatzi izan da. Ona, zenek ateatzitu lelo hauek, nondik ateatzitu zue? Beitu zua eskatxo, gauzatzen zango zu. Bueno, hola ondo dago, Ondo dago, baina geho zueizka horiek, hauken du, utzi horrenko gotako dugu, zueizka horiek geho desin ingo zaizkiu. Hori nik uste zitena da, hola, buelta eman, eta horre ateatzen jute zea zuaizkatxoa. Eskuikaz, bale. Hori da, eskuakin. Io labanakin pixka behar bazu lagundu, baina bestela ikustezu txikik egik gehatze zaizkigu. Eta zuaizkatxoak ateatzen baituzu, osoikan ateako dituzu, bale? Bale. Venga, zure kontu, ekin horrein. Bale, eta orduan, zenek asmatu da dibes aurtengo lelua? Ba, guk beti esaten dugu korrika izaten dela, hola nahikoa edo gehiago. Beste pixkat, baina labanan sartu berren, Eskuagaz, bale. Bai, hola, pusketa artea. Guk esaten dugu korrika, bai, jendartearentzat 2 urterik behin egiten dela, baina gu ez gara gelditzen. Eta bagauz, 25 laguneko batzorde bat biltzen gara, hilean behin, eta bertatik egiten dira lanketa desberdinak, eta gero, AEK mailan nahiko modu asamblearioan antolatzen gara, orduan, horrek gauzak proposatzen dira batzarre nagusietan, eta danon artean erabakitzen dugu. Bueno, eta hizkuntzarekiko arrotasuna falta altzaigu. Bai, nik uste dut, badauela komunitatea arro, eta ikustea besterik ez da, badibidez, azaroaren 4an kontseiluak deitu eban manifestazioan, ez? Bilboko kaleak bete egin ziren, eta bai, jentea arro dau euskaldun izateaz eta euskaraz bizitzeaz, baina ondino kontzientziazioan badaukagu nondik ibili eta zer egin. Eta horretan be korrikak bultzada emon nahi dau. Bueno, ze ona. Bueno, hemen lanak tita egin dituzu, Inbiar dizuna da, guain azena joa usuritu, bale? Bueno, eta abestiare bai oso garrantzitsua da, ezta? Bueno, beti indarrazko hartzen du, ezta? Aurten zen egin du abestia. Hori da, edizio oro abesti barri ataraten dugu, eta aurtengoan pentsatu gendun Maite Arroita Jauregi Mursegori eskaintzea. Eta, guk zuzendaritza artistikoan sinesten dugu, azkenengo edizioetan nolan jokatu dugu, orduan berari eskaini eta gero bere esku utzi nori zabaldu nahi dion proiektua. Eta kasu honetan, hainbat lagun ekarri dauz, Lisaboko partaide batzuk, Ibilbedikoak, Kaukorikurakoak, orduan talde handia sortu da, buelta horretan, Eibarreko musika eskolako gazteak bili dira koroan, eta letra Amaia Astobizak egin da, orduan oso talde lana izan da. Lan eharra, ezta? Bai. Bueno, ze ona, eta aurtengo omenduak zein izango dira, Ane? Aurten erabaki dugu azterketak euskaraz kolektiboa omentzea. Bai. Eta zergaitik, ez? Askotan esaten dugu, gazteek ez da euskaraz egiten, edo ez tekie konpromisorik, eta, sama hori jartzen dugu gazteen gain. Baina egia da, badauzela eredu oso positiboak bebai, eta bat da azterketak euskaraz kolektiboarena. Eurek zehazka ikastolen inguruan antolatzen dira, baina ardatza badira ikasleak. 25 urte luzez, ibili dira, eta badabiz oraindik bebai, hizkuntza eskubideen aldarrikapenean borrokan. Eta orduen aitortza bat egin nahi izan dutzugu, bai ikasleei, ibilitakoai, zein aurten da bizanei, eta inguruko komunitate osoari, irakasle, guraso eta bestelakoak. Adibidez, EAen normala da ikasketa guztiek euskeraz egitea eta azterketak bebai. Nik neuk holan egin doaz, eta bere garaian ez neuen pentsauko eta ezingo baneuen, baina euren kasuan, eurek ikasketak euskeraz egiten dabez, eta basoa eta brebeta heltzen den momentuan, azterketak frantsesez egitera derrigortute dauz. Eta euskeraz erantzunez gero, edo ez dituzte gainditzen, irainak ere jaso izan dituzte, orduan, aitortza hori euskaren alde egiten daben borroka gaitik. Eta orduan korrikak aldarrikan behin horren bosgora gaioa nahi du izan, ez da? Bai, apur bat esan dugunaren aritik, ez? EAen adibidez ohikoa da euskaraz guztia egitea, orduen gaur egungo gaztek, eta ez hain gaztek, ez daukate kontzientzia hori, kilometro batzuk arago gure Euskal Herri horren baitan egoera ze bestelakoa dan. Nafarroan be antzeko egoera moten da oraindik. Orduen erabaki gendun, aurtengo dokumentala gai horren inguruan izango zala, eta Lander Garrok ekoitzi da oialetzea dokumentala. Jakitera emoteko euren dinamika zelangoa dan. Euskal Herri luze zabalean zabaldu nahi dugu dokumentala eta horren bitartez jenteak ezagutzeko zer dan azterketak euskaraz kolektiboa. Ze hona eta ze beharrezkoa. Egia esan, nik etan euskaraz ikasi nun gaztetan, eta gero tokatu zitaiten ikastia gazteleraz,
Eta aldaketa kostatu itea, Kostatu itea. Bai. Bai, asko. Nik gaizkinekin irakurtzen euskeraz eta erdera sustertzen ekila. Eta bueno, pixkanek, onomatopeiaz deitzen ziren ikasturte berrian. Zeratik handanen, mi, ña, hola iten nun da. Gainditu nun, baina justu xamar. Gero ja junitzen hartzen. Egia esan, netzaude hoituta idazten, entzuten, irakurtzen gazteleraz, eta salto handila da. Bai, eta hizkuntza jakitea beti da bondo, ez? Eta zenbat eta gehiago jakin. Ederto, baina gurearen alde egin behar dugu, eta... Dudik gabe, eta guk ez bade buiten ez du inorrekin gota. Hori da. Bueno, hane, bagu hemen txirrik itxarrak aitzeiten, eta lehendabiziko urratzak inditugu. Ni hemen nahi naiz tomate hau garbitzen, gero entxaladai botatzeko, pasta egosten dakau, barazkike bai, gero botako jo kuiatxua pixka gutxio tardatzeulako egosten, baina ingo duna bitarten, erreportea bat ikusteakun. Eta zehazki jungo gea Bilbaino, eta bertan dago al dente. Eta zeitegue, bagauza italiarrak. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, egunon, Jose eta Aizea gara, eta gaur etorri zarete Bilbora al dente denda ezagutzera. Ongi etorri. Al dente 2010ean zabaldu genuen. Italiar gastronomiako produktuetan espezializatuta dago. Kaiona nahiek sortu zuten, nire aitak eta nire osabak hain zuzen ere. Al dente dendan denetarik aurkitu dezakezue. Produktu guzti hauek Italiako leku ezberdinetatik ekartzen ditugu. Olioa, saltzak, arroza, irinak, pasta mota ezberdinak, espeziak, estebeteak, eta nola ez, gure gazta eta guantzalea. Ez dakit jakingo duzuen, baina guantzalea italiarrek haien carbonara egiteko erabiltzen dute. Hemen gure produktu propioak ekoizten ditugu. 2014an negozioa handitu genuen obradore propioarekin, non italiar plater tradizionalak prestatzen ditugu. Adibidez, pizzak, lasagnak, kaneloiak, ravioliak, pasta freskoa, saltzak. Gehien saltzen diren pasta motak, tagliatelle eta eusko labe lokelarekin egindako ravioliak eta gure produktu izarra nola ez lasagnak dira. Honetaz gain, astero plater berriak egiten dira, denak zuen etxeetara eramateko prest. Al dente, pasta denda baino askoz gehiago ere bada. Tailerak antolatzen baititugu. Tailer hauetan, italiar gastronomiako plater ezberdinen elaborazioa irakasten ditugu. Saltza italiarrak, risotoak, pasta freskoa, ravioliak, aurkezpenak egin eta gero, joango gara errezeta gozo bat egitera. Hau Luigi da, gure aldenteko sukaldaria, eta gaur prestatuko dugun errezeta ravioli freskoak, raguz eta rikotaz beteak amatriziana saltzarekin da. Hasteko nahaztuko ditugu irina eta rautzak. Gure pasta freskoa industrialetik ezberdintzen da, ez duelako eramaten semola ez da kontserbanterik. Errezeta hau oso erraza da etxean egiteko, baina nire ustez garrantzitsuena da osagaien kalitatea. Gero forma emango diogu oreari. Gero 30 minutu utziko dugu masa erreposatzen eta gure makinan hasiko gara lantzen. Xafla moztuko dugu eta moldean ipiniko dugu. Betegarria etxean egindakoa da eta dakizuenez rikota eta ragurekin eginda dago. Behin ravioliak eginda hasiko gara kozinatzen. Horretarako egosiko ditugu 2 minutu bakarrik oso azkar egiten direlako. Eta amaituko dugu amatriziana saltzarekin. Amatriziana saltza, Amatrizie herrikoa da eta Lazio eskualdekoa da. Eta oso saltza preziatua da erromatarren artean. Tomatea, guantzalea eta pekorino erromatar gazta eramaten ditu. Eta orain aurkeztuko dugu platerra. Eta azken ikutua parmesano gazta da.
Beno, Joseba, hemen dauzkazu gure ravioliak eta badakizu, dastatu nahi badituzu, aldentera etorri barzara. Agur! Ci aspettiamo, ragazzi! Grazia mille, lagunak, mila esker, hemen eginean euskera, gaztela, frantzesa eta italian, baino indeu salto, Hau da marka, mila esker, egia esan ze gauza goxokititu zuen, eta jarraitu horrela, goxatu arazten, gu gurian jarraituko deu. Bueno, esango deu zerrekin egean, hementxe pasta honek pixka gadatze zaio, beste 2-3 minutuan iragatziko deu, eta urotz pixka botako jot. Bale, tomate txikitu deu, inbiar detena danik, bueno, pipa hori tostatu, eta pinaziak ere. Eta hori da, zuku jatxu hartuko dezu, dana ez dezu ingo, bale? Erdila hola ingo deu, eta erdi hori ingo zuna da nabazu bastoitan hola ukitxotan, da berta botako deu. Eta ja, hori bota, 2-3 minutu euki, dena iragatziko deu, eta jarriko deu ontzen beste osagaiakin, bale? Eta beste gabe, ekin ingo dio lan nahi. Bueno, nola gaude oantxe euskaldun iztunak? Zenba gaude, gutxi gaude, gehiago guaz, dakiu gehiago ez dugu erabiltzen, hor badaude, ez da, esatea gaztetxuek guaintanak euskaraz ikasten due, baina azalakin jarri. Bale. Bai, azala jarriko jo, bai. Kontatu zu pixkat, seguru ni baino gehiago bakizula eta. Bai, egia da ezagutzak gora egiten duela, ez? Zuk esan dozu, D eredua leku gehienetan badago, baina gero erabileran badago kezka. Ez da gora modu berean edo kopuru berean, ez? Ezagutza gora egiten dau, baina erabilera moten dau estankatuta edo dauela. Orduan, guk adibidez korrikara ekarrita, kasu honetan erabaki dugu Irunen astea. Eta zergaitik, badalako kezketako bat, hiriburuak euskaldundu beharra. Hiriburuak dira gune populatuenak. Orduan bertan bizi da jenterik gehien, eta ikusi gendun, Irun badala bigarren populatuena Gipuzkoan, Donostiaren ostetik, eta, esan genke, hiri tamainua ere badaukala. Orduan, 1.000 hola ibiliko, urrin ez da ibiliko. Eta orduan esan gendun, korrika hasiera bat bertara eroateak herriko euskalgintza aktibatzeko ere balio aldau. Eta orduan, guk azaroan aurkeztu gendunean, bertako euskalgintza aktibatu zen, eta hasi ziren herriko elkarteak lehenengo egun hau elkarlanean antolatzen. Eta egia esan oso pozik gauz, eta espero dugu behin korrika igarota bebai, indar hori jarraitzea. Gero eta populazio gehiago daun lekutan, gehiago eta gehiago kostatzen da euskara zitia. Bai. Herri txikitan da azkenian pixka gehiago itzeitea eta gehiago hiriburutan populazio gehiago dago, baina azkenian kopurua portentaia gutxio da itzeiten dana. Euskal Herri mailan jetxitea, ez da? Bai, zein dan beharra, ez? Zu bizizaren inguru horretan ikusten baduzu beharrezkoa dela hizkuntza egunerokotasunean bizitzeko hurbilduko zara euskaltegietara ikasten, baina ikusten baduzu hori barik aurrera egin aldozula eta benetan ez badaukazu interesik edo lotzen zaituen zerbait, igual ez duzu pausu hori emango. Eta adibidez, hori ere bai nik ikusten detena da, bai entzuten dela, adibidez, Bilboa jutezea eta alde sarrian da, euskara gehiago entzuten da, gero igual bai jutezea Gazteizea eta ere leheno bentsatetzan entzuten lekutan azten da entzuten, baina gero garrantzitsua da gure urrengoak gaztiak izango diala ordakau pixkat. Bai. Honek botako dut? Bai, bota bertara. Bai, nik uste dut askotan ez, eta lehen aipatu dugune arrotasun horrekin ez, ni Bizkaitarra izan da eta Bilbora ibaten garenaren hemen jakingo eta dabe, edo ez, aurre iritziak asko eta bildurrak bai, ez, guk egin digun lehengo hitza euskeraz, eta ikusiko dugu zer gertatzen dan. Gasteizen kasuan egia da asko euskaldundu dan hiri bat dala. Gasteizeko datuak eta Irungoak antzekoak dira erabilera eta ezagutzari dagokionez. Eta gazteen kasuan edo umeen kasuan ez beti, eske umeak erderaz edo, gazteak eta umeak egiten da helduok egiten duguna. Orduan gu izan behar gara. Telefono asko erabiltzeko, karo, guk erabiltzen dugulako, ez da? Hori da, orduan hizkuntzagaz gauza bera. Gu izan behar gara eredu, eta horretan uste dut badauela zeregin handia. Bai. Bueno, hemen, hauek ere bai, vuelta eta vuelta, ja, zaporetxo hartu du, Oiek bai, oiek txikitzen hasiko zea. Ja, pastatxo hori iten hasiko zea, bale? Aurren gozuna da, pinazi hauek ondo txikitu. Gero tomate eta lehorrakin da jungo geha, eta gero jungo geha gainuntzeko zagaiekin, bale? Eta hau dena jakin da, zein dia euskaran etzaiak?
zein dia, bueno, beste hizkuntzak izango dira, zeratik hau hizkuntza da, baina egongo dia oztopo bereziak hortikan, ez da? Bai, bueno, beste hizkuntzak nik ez dut uste etzaiak direnik, ez? Ez, aberazgarria da beti, bueno, hainbat hizkuntza jakitea, bakoitza non erabili, edo zelan, edo zein dan gure bizitzako ardatza, eta besteak ekarpena egiten da bela uste dut, ez? Eta erakutzita ikatzi, teizu, bai, hori askotan negoziotan gertatzen den bezala, emateu kompetentzia etzaia dela, baina ez da, ala, ez da? Hori da. Vale. Eta, bueno, etzaiak, ez dakit, asko dira, egia da, bueno, hizkuntza hegemonikoak badauzela, ez, gaztelania edo frantsesa bezalakoak gure inguruan, eta hizkuntza handi horrek, batzutan, mesede handirik ez dutela egiten, ez? Baina nik uste dut guk markatu behar dugula diskurtsoa edo iniziatiba hartu, ez? Eta euskara lehenetzi, eta apurka-apurka gehiago, jente gehiago, hiztun gehiago erakarri gurera. Eta zer da iten dezuena? Zertan inbiardezu indar gehiena hori bilakatzeko hori aurre emateko? Bueno, guk adibidez haekan Euskara Eskolak emoteaz gain, eta egia da ikasturte honetan matrikulazioak gora egin dauela, jente gehiago hurbildu da euskaltegietara, eta hori posgarria da beti, baditugu bebai mintza praktika egitasmoak. Eta karo, ezagutza hori barneratu eta erabiltzea da, ez? Bidea, orduen horretan ere indarra egiten da, gero aholkularitza programak ere badauz, udaletako euskera planak egiteko, edo enpresetan, egia da lan mundua beti dala erronka bat, lan mundua euskalduntzea, eta holangoetan jarri behar da lan munduan indarra. Bai azkenian ez da errexe izaten, ez da? Beti dago baten bat ez dakina ondo euskeraz, beti dago moldatu bihar gehalare bai, bat denontzako hobeto izateko, ez da? Eta hor azkenian beti euskera ateratzen da izorratuta, ez da? Hori da, horre hizkuntza euskara bera urtetan da galtzaile holangoetan, eta, bueno, bai, egia da badauze enpresa batzuk, garrantzitsutate hartzen dabenak hizkuntza eta zehar lerro moduan lantzen dabenak. Gero horre euskara ikasterako orduan doakotasuna behaldarrikatzen dugu, ez? Gure hizkuntza izan da gure herrialdean, beharrezkoa ikusten dugu doainik ikasteko aukera izatea, edozein pertsonak. Momentu honetan, 16-18 urteko gazteentzako diru laguntza lerro berri bat zabaldu da ikasturte honetan, eta, 20 euroren truke izena ematen dabe, eta C1 mailako agiria lortzeko ikastaroa egiteko aukera dabe. Orduen, holango formulak badira beharrezkoak beste maila batzuetan bebai, hasiera mailetan esaterako, zerotik hasten den jentearentzat. Eta adibidez, erakundek eta jartzen dituzten baliabideak ez dira nahikoak, gehiago jarri berko zian, edo beti ondo tortzen dira, zeo zer ez da? Guk korrika egiten dugu, batetik euskararen kontzientizazioan suspertzeko, baina bestetik aekarentzako diru bilketa garrantzitsu bat da. Guk gaur egun korrika barik ez geunkelako aurrera egingo, ez? Euskararen normalizazioan egiten dugun lan hori osatzeko beharrezkoa da. Gaur egun diru laguntzak ez diren nahikoa eta negoziaketetan ari da sektorea, orain dela urte batzuk finantziazio lerro berri bat urten zan abetik, baina guk beti esaten dugu. EAen ari gara, Nafarroan bebai, Ipar Euskal Herrian bebai, 3 administrazio, egoera oso bestelakoa da batetik bestera, eta bai, argi dekogu bidea gainera elkarlanean egin beharko dugula. Ez da hori bateratuta adibidez, bai esaten dezun bezala leku batzutan indar gehiago behar dala, ez dago bateratuta eta ez teatetanok bat, edo gune bakoitzian bere indarrak lagatzen dira. Karo, guk bateratuta funtzionatzen dugu. Ego Euskal Herrian Nafarroa eta EAE kooperatiba gara eta Ipar Euskal Herrian elkartea, baina gure baitan adostuta dekogu hegoaldeko baldintza guztiak bardinak izango direla, baina hor ja 2 administrazio sartzen dira jokoan. Eta adibidez, korrikak iten duen lana hor eta korrika egunak, zenbat portzentaje laguntzen du aekai? Zer da, aekantzako 150, 180 o 110? Zehatz, ezin dut zut esan, ni letretakoa naz, eta zenbakiak hori egia da, ekonomilari talde bikaina dekogula, baina aurrekontu guztiaren zati txiki bat da. Eta zenbat laguntza hodetela horre esan dezu guaintza hodetela, bai, ekonomilariak, antolatzaileak, ez dakit, zenbat gune daude, zenbat arlo eta zenbat jende lanian hor?
Bale, hau ustot listo, ez? Igual botakotzet hori bai. Tomatia bitu, errexago iteko, lehendabizi labanakin golpe batzuk eman, eta errexago ingo zu. Zeman zati, pare bat edo? Gehiago, hiru lau iten baituzu, errexago birrinduko zu gero. Bai, gu korrika batzorde nazionala osatzen dugu 25 lagunek, Euskal Herri osoko ordezkaritza. Baina aekan bagara 500-600 bueltan. Orduan, jente guzti horrek ere parte hartzen dago eskualdeko antolaketan eta herriz-herrikoetan. Gehi, ez dakit, ez? Ikasleak be implikatzen dugu. Hori nahi nizun galdetu, zenbat langile dauden, hortanak behaien ogibidia dan, edo gero zenbat bolondrez dauden, bai, alde berean, ez da? Hori da, normalean euskaltegietan eta beste zerbitzuetan dabilen jentea eskolak emoten dabil, edo udaletan teknikari, edo dinamizatzaile berbalagun egitasmoetan. Eta horrez gain, korrikan lan batzuk be hartzen dabez. Alesko, garbituko-taz. Bai, oso ondo, txukun ibili, oso ondo. Nik hemen oliba batzu txikitu ditut, guain beltzak eta txikituko ditut, pasta egositak hau, bioi salteatu behar deu, bagoaz hemen aurrea, lagunak, itzen da itzen, baino bagoaz. Ondo, ane. Asko biltzatzea zukaldian. Bueno, korrika sasoian gitzi, ez? Korrika sasoian, korrika. Aukera gitzi, bai, denpora gitzi. Hartu denboa, Jatunok garenak, egitea be, guzteu. Ala, bian. Bueno, eta ane, eta gero hor, antolatzen ibiltze zeaten antzako. Nundik noa ibili korrika, zei bilbide hartu, zer repide zapaldu, oso zaila izan behar du. Leku danetatik nahi dezuen pasa, baina danetatik ezin da pasa, ez da? Hori da, danetatik pasau beharko baginen, 20 eguneko korrikain beharko gendun, ez? Eta horretarako indarrak be bikoitzak. Eta momentuz ez da gure aukeren artean. Pasta dobre jarriko dugu, Baina egia da, baditugula irizpide batzuk, eta horretako bat bada, aekaren euskaltegiak dozen herri guztietatik igaro behar da, 7 probintzietan banatute gauz, eta hiriburu guztiak ere zapaltzen dauz. Eta gero beti saiatzen gara, alik eta herri gehien hartzen, baina, egia da, zailtasunak badirela, ez? Geografikoki, bai, Euskal Herria eremu menditsua da, eta horrek ez dozkulana errazten. Seguruenik, lan potoloenetako bat, bada ibilbidea diseinatzea. Hasierak eta amaierak be baldintzatzen dabe, ez? Guke aurkeztu genunean Irun Baiona, jente asko esaten eban. Bueno, igual korrikarik laburrena, ez? Ja, baina... Claro, Irunetik Baiona, bale. Zelango bueltak emon behar doguz, Euskal Herri osoan zehar ibiltzeko. Gero saiatzen gara, hiriburuetan ordu txukun batzutan sartzen, ez? Asmoa ere bada kolapsatzea, eta gelditzea hiriburua korrika datorrelako, hori da. Eta, gero eremu esain jendetzuetan, saiatzen gara, asteburuetara eroaten, ia Euskal Herriko beste gune batzuetatik bertaratzen diren, eta holan kilometroak osatu. Nun kostatzen da jende gehiena gutxien, nun kostatzen da jende gehiago biltzia, alegia? Egia da, azkenengo edizioetan, baten bat gelditzen dela bete barik, baina harrera nahiko ona izaten dabil. Eta aurten be, azken orduko datuek hori esaten da, seguruenik gehiengoa beteko dala. Baina egia da, herribera inguru horretan, asteburua izanik, jente gehiago animatzen dala, baina gero badaukagu enkarterrietan, Bizkaia aldean, aste barruan eta goizaldea, ordu txikietan. Orduen, hori beti da komplikatuagoa betetzen. Eta ez da hainbeste jende gune haietatik ez da, eta zailago da igual. Hori da, bai. Edo Arabako gune batzuk, bai, aste barruan edo ordu txikietan badira, kosta egiten da gehiago. Eta zu nundik noa ibiliko zea, hainbeste kilometro aukeratu beharko, zu nundik noa ibili, ez da tanian ezingo zu ibili. Nik azkenengo biak furgonetan egin dodaz, Euskal Herri osoa zeharkatuteko aukera aukidot, eta esan ore bat da. Eta 10 egun ibili zea, 24 ordu hor gelditu gabe? 13 orduko txandak egiten doguz, 2 talde osatzen dira, 10 lagunekoa, eta 13 orduro aldatzen goaz. Eta zeatik 13 eta ez 11. 12 da egun erdila, 13. Bai, batzuk badire 13, bestatzuk 12, lekuen arabera, hiriburua tokatzen bada, hiriburu erdian ez tozu egingo aldaketa, orduen horrek bekontuan eukiten dire, eta aurtengoa desberdina izango da, hemen dikurten, eta Irunera ekitaldia eukiko dugu, eta korrika abiatuko da, Irun Hondarribi eta gero Hendaiara pasatuko da, eta gaur behintzat Irun inguruan. Eta gero, Nafarroara lagunekin eta familiarekin hurbiltzeko asmoa,
herrian bertan Aurten bebai, ez zoaz furgonetan aurten. Aurten ez dut uste, kukutxure matengo dut, baina bai, esain beste, bai. Bueno, hemen esan duen bezala, mordo bat aurreatu deu, bitu hor pastatxu intzaizu, horrekio gaztarraiatua, eta botako jo albaka ere bai, baina olioak ine bai goxatu ingo dezu pixka, bale? Bueno, gero ingo deu, zatik aneldabizi erreportai bat ikustea jungo da, bale? Ba, zehazki jungo gea muleke pizzara, eta ikusiko zu zein goigue, ba, segurazki pizza ehar bat. Eta hemen txegeatuko gea goguak indastatzeko, guazen ikustea. Kaixo Joseba eta konpainia Guardion, gaur gaude Fernandorekin, Josune, eta gaude Abanto eta Zierbana herrian. San Fuentes auzoan hain zuzen ere, eta etorri zara muleki pizza ezagutzera. Muleki pizza ia zabaldu zen proiektu berri bat da, pizzeria bat da, eta, bueno, nire atzean dagoen pertsona Fernando deitzen da, eta ezagutzen duzue, miolokindegian ere parte hartzailea izan zelako. Bueno, Fernando brasildarra da, eta moleke hitzak brasildarretik dator, eta bere zain nahia da ume bihurria, energiaz betetakoa, eta oso esanguratsua da berarentzat bera olakoa delako. Hemengo kartaren pizzak dira 10 guztira, denak eskuz egindakoa, eta baita ere postre batzuk eskaintzen dituzte. Batzuetan tiramisua, da bestetan panakota, baina beti ere hemen egindakoak, Fernandok egindako. Egiten diren pitzen artean, badaude 3 arrakostatzuenak direnak, eta hauek dira protziuto deitzen dena, brezaola eta donadora. Eta azkenengo hau da ikusiko duguna nola egiten den. Bueno, orain bagaude moleki pizzako zukaldean, Fernandorekin, eta donadora pizza egingo dugunez, lehenengo urratsa izango da orea prestatu. Bueno, esaten da sekretua orean dagoela, eta hemengo pizzak daramaten orea egiten da 24 orduko fermentazioarekin. Eta hurrengo egunean prestatzen da pizza egiteko. Hemen erabiltzen diren produktuak kalitatezkoak dira eta irina ezinbestekoa da oso kalitate honekoa izatea. Horretarako aukeratzen dira Frantziatik datozen irinak, oso garbiak direnak, indarra daukatenak eta kontserbagarririk gabekoak. Pizza italiarren estiloa du, pizza erromatarraren antzekoa da. Berak ematen dio bere estiloa eta nahiko fina da. Masa prest dagoela, hurrengo urratsa izango da osagaiak jartzea. Lehenengo jartzen dena da artosko krema bat, hemen egindakoa. Donadora pizza egiteko Fernando inspiratu zen bere aman, Dora izena daukala, eta berak hartu zuen bere amak egindako errezeta bat, eta aldatu egin zuen eta bihurtu zuen pizza bat. Hurrengoa da mozzarella berezia, italiarra. Ondoren oiazkoa, kurria daramala eta baita ere etxean egindakoa. Ondo atondu eta badoa labera. Lokal hau izan omen zen erretegi bat, eta Fernando beste aire bat eman dio, berriztu egin du, askoz ere erakargarriagoa da. Eta hemen daukan gauzarik interesgarriena da daukan labea. Dala egurrezko labe bat, daukala materiale refraktarioak eta pizzak egiten direla egurrarekin. Orain Fernandok egin behar duena da barruko temperatura neurtzea, ziurtatzeko behar den temperatura lortu duela, eta egurrezko labea denez oso temperatura altuak lortzen dira. 280 gradu inguru, orduan temperatura horrekin dida batean ateratzen dira eginda. Eta falta zaiona da oregano apur bat, pitin bat jarriko diola, errukula freskoa, eta gero hemen etxean egindako albaka olioa. Hemen daukagu gure lanaren emaitza, donadora pizza zoragarria, eta nahi baduzue dastatu, badakizuenan gauden muleki pizzan, Abanto y Zierbanan, San Fuentes auzoan, dastatzeko nahi duzuenean. Eskerrik asko eta hurrengora arte!
Aupa Josune, eta aupa Fernando, eta aupa zuen pizzak. Ze gauza earradian pizza onak, Ai, ama. Dana bezala, ona danian ona da, eta ez danian ona, ez da ona. Egia esan, mila esker eta jarraitu goxatzen. Zugo erradibidez furgonetan ibiltzezaten hainbeste ordu, holako janari azkarrak eta jan berko dituzu, ez da? Ose eramaten duzu. Zer dago prestatutan furgonetan? Pizza askorik ez dugu jaten, baina egia da, Euskal Herria oso eskerronekoa dela, eta hurbiltzen jaku jentea furgonetako kristala jo, eta tortilla bat zuentzat, edo salda botilla bat, edo, bai, azken edizioan, hainbeste zan jentearen eskerronez emoteko hori, sare sozialetatik mesua zabaldu gendun, mesedez, tortilla gehiago, ez bekarri, eskertu... Korrika bukatutak izeno. Eskertuko dugu almondigak, adibidez. Guk hartu dana, eta janbe bai, baina... bueno, apurret aldatzeko. Barietate pixka, entzune. Bueno, oso ondo. Bueno, lanian jarraitu bihar dugu hemen. Inbihar deuna da, hemen dakazun mahagonei, botako jozu gazta pixka raiatu da, nik uste terrexago nazteko, zuzenien hartuko zula ja, bitu hause, eta raiatuta botako jozu, bertara. Albaka ostoke bai, hartuko dituzu, hau dana ez, baina nik adibidez, hau esen ostuak. Hau esen ostoken du, berta bota, eta dena zanpatuko zu, bale? Olio desente botako jo, bale? Gio bota dali izateko gainetan, bale? Hemen inbiarretena da, nik behitu, pasta ja ostu zaigu, oliba dazkat, eta gainuntzeko osagaiak, bota behar ditut barroa, txikituta, beste gabe. Eta jarri berde, sartai handi bat martxan, zeatik ontzen dazkaun barazkiak, salteatu inbiar ditugu. Bueno, eta aurten, sare sozialain bidez, bai, streaming bidez, azkenen urtean bezala ikusiko dugu korrika une oro. Bai, egia da, azken edizioan, pasabat izan zan, jentea engantzaute telebistari, goixean goiz jaiki. Gure bai, zautza gaina gau ez etorrela, tatana gorretxian ikusten, aber nun da hon, aber ez dakizeta, gero kale ateatzeko, eta bai. Gero oso puntual ibiltze zeate, normalian. Saiatzen gara, gero keixa orokorra barak izu zein izaten dan, oso askar pasatzen dela. Orduen, dana nahi dugu. Berandu ez etortzea eta astiro joatea, orduen dana ezileike. Eta bai, oso valorazio ona izan zagoen, harrera oso ona, eta aurten be, aukera egongo da streaming bidez jarraitzeko. Horre, 11 telebista eta ETV gaz egiten dugu elkarlana, eta hiruron artean, alik eta zerbitzu egokiena emoten. Egia da, Euskal Herria muga batzuk badituela, eta Pirineo inguruan sartzen garenean... Koberturak eta beste, kobertura kontuek... Itxasalden da ondo ibiltzezate, itxasalden da, bai, ez que kurba da, eta ibiden da, ez dakizea, segun nun sartzezean, batutan, elekeitio aldea sartzezean nien zulotan dade bai, kobertura ez da, inona izaten. Bai, egia da, hori, lanketa handia egiten dela, eta aurre ikuspenak, hainbat gailu eta bar, baina, leku batzuetan, ezinezkoa izeten da. Orduan, arrakazta eukizun eta eukiko dugu hartzen berriz, ez da? Espero dugu, bai. Ze ona. Bada korrikagaz egiteko beste modu bat, bai, Igual pertsona batzuk ezin direnak kalera urten, edo, euren ingurutik ordu ez egokietan euren pasetan dana, telebistan jarraitzeko aukera. Bai, ze ona. Bai, esan desuna, ezin dulako, gauza bategatik, bestiagatik. Bai, eta gero munduan hainbat euskaldun daulako sakabanatute, eta gaur egun interneteri eskerrak eta, edozein lekutatik jarraitzen dalako. Ona. Bueno, gero hor, jaia hundila izatea, hasieran beti jaia hundila izatea, baina helmugan izatea beste gune potolo bat, ez da? Aurten Baiona. Bai. Zer topatuko dugu Baiona? Bai, lehenengo, gaur, Irunen, Esnebeltzaren kontzertua egongo da, eta burrumba elektrotxaran gabe bai, eta egun osoan zehar, egitara oso paroa bertako eragilek antolatuta. Eta gero 24an, hainbat ekitaldi be bai. 12 erdietan aurre ikusten da lekukoa heltzea udaletxera, eta bertan, mezu sekretu hori jakingo dugu. Ez dezu aurreatu ezer, ezin dezu ezer aurreatu? Ez, eta badakizu ez hartu berdezuen zuek gaur horrezta, noiztik handakizuen mezu hori? Hilabete lehenago edo jasoten dugu, eta gure artean, 4 lagunek baino ez dugu jakiten, Orduan horri biltzen gara, ia aldaketarik proposatu, edo ondo dauen, eta hori, gaur arratzaldean Irunen lekukoan sartu, eta eskuz esku helduko da Baionara. Eta egia esan, nik ez nagoenean jakiten, ilusioa handiagoa esan, unkendu izuea ilusioa. Hori da, ia holtzara norri goko, edo nork irakurriko, eta zer esan. Baina, Erreza aukeratzen dezu hori, o ez da hain erreza izaten hori hautatzia?
Ez da erreza, ez? Ez da erreza, Hor ezta? lantalde txikia izan arren, bakoitzak, bere... Irizpide okiko, Eta gustoak, eta ez, oso subjetiboa da, egia da, aman komunean jartzen dugu zela ideia batzuk, baina, bai, hainbat izen egoten dire maiganean. Ados. Eta Baionan, izango dugu, adibidez, Zikiro Jan erraldoi bat antolatu dute, gero Etxepare Institutuarekin, bai, korrika munduan eta korrika aizpen gaineko erakusketa jartzen da, umeentzako txokoa, eta gero ja, iluntzerako, hainbat kontzertu egongo dira, Xiberutz, Anje Dualde, Ibilbedi, bai. Zeharra, bakizue, ez faiatu, diarra da gaudenok, berta jun, da ondo pasa, sosa pioaz bildu, eta aurrengo urtean gure hizkuntzak beste pausutxo bat ematen aurrea, eta ez atzea, ezta? Bai. Bueno, earkigoa, zen musuaz horrekin? Ondo, gazta Gana gehiago bota diozu, gazta bota diozu? Gehitxo hau? Bota pixka gehiago bota, bai. Horrek emango jota ikutu, eta hemen ikustezu, barazkitxo batzu ja daude egosita, gogorrak ez gelditzeko, eta hemen sua fuerte, olioa fuerte, eta guain lau vuelta eman, eta hori listo dakau. Eta korrikak geho ere bai evoluzioa handia eukidu, ezta? Noiz izan zen lehen da biziko edizioa? Bai, 1980 egin zan... 80, bez ni horregatik nintzen gogoratzen, jaiota neon. Ni jaio barik, pentseu. Nire bai. Horregatik nintzen gogoratzen. Eta bai, asko aldatu da, ez? Eta nik uste dut korrikak dekon alde honetako bat badala, badakiela garaietara egokitzen. Adibidez, orain honetan, ez, aplikazioaren aldeko apustu sendoago bat eginda, gaur egun mugikorretan, ez, zenbat ordu sartzen dugu zen kontuan eukinda, edo, ez dakit, hausnarketa bat ere egin dugu, plastikoaren erabileraz, orain arte, Euskal Herria apaintzen gendun, korrika bueltan, eta gehiengoa plastikoa zan, ez? Orduen erabilera hori ekiditeko, beste material batzuk, eta horretan ibili gara, jente aldetik bebai, uste dugu, eta nabaria da gainera, ez? Gero eta eragile gehiagok egiten dabe bat korrikarekin. Hasierako urteak ez ziren hain errezak izan, eta gaur egun egia da, izango dela ekitaldi bakarrenetakoa, hain eragile desberdinak batzeko balio dagoena. Zehose aurrea amateko, ez da? Bai. Eta, bueno, eta zuk esan dezuen bezala, ja bat antolate zuela, eta ia urrengoak martxan zaudetela, ez da? Hori da, guk seguruenik, martxoaren 24an amaituko da Baionan, 25an egingo dugu valorazio agerraldia lehenengoan, eta ekainerako seguruenik jakingo dugu urrengoa nondik abiatuko da. Nondik ibiliko zeaten. Etxe barruko prozesua izaten da, baina bai, gelditu barik. Ona. Zuek ekin horreik, gu hemen jarraituko dugu kosinatzen, horreik buelta batzuk eman, raka. Eta gatza igual tanto botako jo, baina ez asko, zeatik nola tomatiak eta ia bere gatza emango dioen, gaztak bai, baina bueno, pixka botako jo, sosito ez gehi biliko. Vale, hoi listo, hau listo, eta ingo etena da, platera datu, gure errezeta. A ber, hemen dakau, entxalada pasta, earra, korrik asko nahi zuen, bol guztiagan, baina gaur ringo dugu raziotxo bat prestatu, bale? Eta jarriko deuna da, erdin, bueno, igual berdet nik kaso pixkat handiagoa, bai, honikin helduko jot, ni uste terrexago, eta inbertena lehen da bizi, hola goiara, kada ear bat, indeun entxaladana, nekatxila, ze gauza earra indeun hemen, Bueno, zelan iten dezuzuk, ane, aekan, zein da zure lana zehazki? Bueno, baina beti izan dut aekak aldeuna badekola, askotariko lanak eiteko aukera emoten dauna. Ni orain arte euskaltegi baten ibili izenaz, euskara eskolak emotan, ez? Nire burua irakasletzat dekot, gero dinamizatzaile bebai berbalagune egitasmoetan, eta azken 2 urteetan egia da oso bestelako lana deko dala. Korrikako koordinatzaile nazen neurritik, baina gure kideak, batez be, euskara irakasleak, dinamizatzaileak, aholkulariak, eta gero gauz batzuk, korrikaren antolaketan gabizenak, ibilbidea egin, arropak aukeratu, ez dakit irudiaren gainekoak, materialak, eta bar. Gelditu gabe, une oro gelditu gabe, ez da? Hori da. Hala, ona, korrika, urre hori. Hori da. Ona. Bueno, hemen falta zaiguna da. Beitu, jarriko jotolako, bale? Pepitak enorbainen kendu itizkio, baino, gio pena, mati, zain politak dira. Jarriko ditut hemen pare bat pusketa horrela. Bale?
hoi listo, hau listo, eta hain behar deuna da, hemen deko una Bai. lindu bota. Bueno, ane, azteko eta behin, mila esker, ibiltzezaten lan guztia itegatik, gure hizkuntza aurrera eramateko, eta besteik gabe, zue lagunak animatu zaitezte, leku baten ez bada bestian, eta bestian ez bada uan alde guztietatik pasatzea ez da baitzak ikan, ez da? Hori da. Bueno, hemen txedakau, gaur induen txala da, indarrak hartu, eta korrika ibiltzeko. Bueno, lagunak, aio. Agur.